Bueno, ba, uste dugu gauza asko aldatuko direla. Azteko adibidez, foru ogasunek aurten uste baino asko diru gutxiago bildu dute eta hori igarri egingo da. Eta karo, horrez gain, aditu batzuen arabera eskaintza krisia ere egon daiteke. Zergatik, ba, sektore batzuetan produkzio almena bajatu egingo delako. Eta gainera honi batuko zaio, diote adituek, eskari krisia ere bai, hau da, kontsumoa apaldu egingo dela. Eta, claro, honek guztiak ba, aldaketa sozialak ekarriko ditu. Geroz eta gehiago, adibidez, ba, behartuta egongo gara pentsatzera jasangarritasun parametroetan, eta askotan legeak hala markatuta. Eta kontestu honetan, ba, Inigo Iñurrategi Mondragon taldeko heziketa kooperatiboko arduradunak oraintsu botatako kontu bat uste dugu giltzarri izango dela. Hau da, aro honek eskatuko digu batetik, tokian tokiko beharrei erreparatzea, bere premiei, eta berpentsatzea, ariketa egitea, zer produzitu beharko genukeen herri edo eskualde bakoitzean, eta horre egitura autonomo autoeratuek garrantzi handia izango dute, zer produzitu Euskal Herrian eta zer Europan eta nazioartean. Eta hor, topatu beharko dugu, ba, oreka bat beti erraza ez dana, ez da, autosufizientzia ekonomikoaren eta interdependentziaren arteko oreka. Ba, bueno, saia da asmatzia zer gertatuko dan, ez? Baina, bueno, aurretik be, ba, zeuden, ez? Involuzio hotz batzuk adibidez, ba, bueno, Brexita, ero Trumpen politika baita, ez? Baina orain posible da ba, neurri batean berlokalizazio bat egotea eta adibidez ba, guztiok gutxiago bidaiatzea, ero ez hain urruti bidaiatzea, ez beste modu batetan bidaiatzea, eta beste gauza batzuk adibidez ba, bertan ekoiztia, ez apur bat Aitorrek esan duenarekin lotuta, erosi beharrean, erokoiztu beharrean ba, munduko beste punta batean, ez? Alatabe, COVID-19ak erakutsi diguna da ba mundua gustatu eros gustatu interkonektatuta dagoela, ez? Eta COVID-a bera ba, arazo globala da eta ez da bukatzen gure muga geografikotan. Orduan beste parametro batzutan ulertu behar dugula mundua eta bertan gertatzen zaizkigun erronkak, ez? Eta horren arira, ba, bueno, hainbat adituk, batzuk esaten dute isolatu egingo garela, eta beste hainbat pentsalarik ero adituk esaten dute alderantzizkoa, ez? Adibidez, Yuval Noah Hararik esaten du, ba, norbera bere baitan isolatzea baino, egokiena izango litzatekeela sustraiak sendo bota, eta inguruarekin komunikazioan eta koordinazioan aritzea, ez hori izan daitekeela gakoetako bat. Edo Noam Chomskyk esaten duen bezala, ba, berak dionez globalizazioa ez da txarra. Galdera da, zein globalizazio mota nahi dugun, ez? Eta nik uste dut ba, ariketa hori tokatzen zaigula orain egitea. Bueno, ba, teknologia hartuko du sekulako zentraltasuna. Hartu du dagoeneko, ez da, ikusten dugu, ba, automatizazioa, adimen artifiziala, fabrika, konektatuak, hori ja hemen dago, presente dago, eta aldaketa esponentzialak eragingo ditu datozen urteetan. Adituek diote lan tradizional asko desagertu egingo direla, batez ere errazen automatizatzen direnak, eta makinek ordezkatuko gaituztela zeregin batzuetan. Baina aldi berean ba, lanpostu berri asko ere sortuko direla. Hori batetik. Eta bestetik, ba, koronavirusak erakutsi digu mundu digitalak bulkada handia jasoko duela urrengo urteetan. Hezkuntzan hori argi ikusten ari gara egun hauetan, ezta? Eta produkzio gune lokalizatuagoen arteko koordinazioa ere ba, aurre ikusten da digitalki egingo dela egin handi batean. Hortaz, hor ez dago eztabaidarik edo zalantzarik. Bai ala bai, arlo digitalean trebatu egin beharko gara, trebatu beharra daukagu. Baina, digitalizazioaren hazkunde horri dagokionez, hori bai, bi dimentsio bereziki zaindu beharko dira. Bada, etikari dagokiona, hau da, datuen erabilera, pribatutasuna, auzi potoloak daude hor, eta bigarrenik, ba, jasangarritasunarekin lotutako auziak, adibidez, zerbitzariei eusteak sekulako kostu energetikoa dakar. Edo hondakin teknologikoekin zer egin ere ez daukagu oso argi oraindik.
Bueno, ba, gure hasierako premisa gradu hau diseinatzerakoan zen bi aldagai nagusi kontuan izatea, eta aldagai horiek ziren digitala eta globala. Eta orain, COVID-19ak argi utzi du, ba, digitala eta globala erabat batera doazela, ez? Hau da, ezin dela ulertu digitala globala barik eta alderantziz, ez? Orduan, egoera honek ekarri duena da gure gradua humanitate digital globalak edo horrelako graduak epizentrora ekartzea. Ba, zergatik hau, ez? Bain justu bi aldagai ero, ez? Esan dudan bezala eta pixka bat, eta horrek aurretik esan duenarekin lotuta, bi eremu erogako hauek, ero aldagai hauek lantzen ditugulako, ez? Digitala eta globala, ez? Baina hau lantzen dugu jite oso sozialetik eta digitala eta globala, ez? Biak uztartuta hibridazioan lantzen ditugu hori, esan dudan bezala jite oso sozialetik eta humanitate eta giza zientzien begirada integraletik eta hibridazioa begira, ez? Eta nik uste dut, ba hori, ez? Gaur egungo krisi honetan, ba hainbat erronka berri sortu zaizkigula, ez dira hain berriak, ez? Berta berez hor zeuden, baina honek gure graduari ero horrelako graduei ba gaurkotasuna ekarri diotela, ez?